EH Bilduren lehendakarigaiak Euskal Herritarren erabakitzeko eskubidea aldarrikatu du. Quebec, Eskozia, Montenegro eta Flandria jarri ditu eredu gisara, eta koalizioarentzat legealdi honetan lehentasuneko gaia izango dela iragarri du. Alderdi guztien artean mintzatu beharko dugu adosteko nola eramango dugu aurrera eskubide hau. Helburu politikoak ezarri beharko ditugu aurretik, azken muga definitu beharko dugu. Beste ardatzetako bat bakegintza izango da. Mintegik esan du, herri honek bakea behar duela eta azpimarratu du gatazkaren ondorioei erantzuna eman beharko zaiela. Ezinbesteko izango da presoen etxeratzea eta erbesteratuak Euskal Herriratzea. Horixe da erronka. Oroimenean, justizian eta elkarbizitzan oinarritutako bakea defendatu du eta Gernikako akordioaren eta Aieteko konferentziaren bidaia horria aldarrikatu ditu. Legebiltzarrean egiaren eta elkarbizitzaren batzordea sortzearen aldeko apustua ere egin du. Ekonomia alorrean kupoaren inguruko negoziazioa eskatu du. Instituzio guztiek negoziatu behar dutela estatuarekin herri interesen ikuspuntutik. Abiadura handiko trenaren atzerapena proposatu du, baita lurralde historikoen legea aldatzea ere.